Praktika honetan ikusiko dugu nola neurtu uraren gogortasuna konplexometriaren bidez. Horretarako behar ditugun erreaktiboak hauek dira: eriokromo te beltza adierazle bezala, eztaren gatz disodikoa 0,01 molar, eta pH 10 duen tanpoia. Lehendabiziko gauza, ibaira joan gara laginak hartzera, hemen ikusten duzuen bezala. Lagina hartu eta homogeneizatu behar da bidoia. Hori berriz ere ibaira botaz. Eta hurrengo zatiak ja gordetzen ditugu. Eta hemen daukagu lagina ondo identifikatuta bere etiketarekin. Edozein produktu kimiko erabili baino lehen beti kontsultatu behar da bere segurtasun fitxa. Han aurkituko ditugu bere arriskuak eta nola jokatu eta babestu egin aurrean. Adierazle bezala, eriokromo te beltza prestatuko dugu, disoluzio solidoa, nun disolbatzailea sodio kloruroa den. Konzentrazioa da eriokromo te beltza 100 sodio kloruroan. Hartzen dugu 0,5 gramo ETB eta 49,5 gramo sodio kloruro. Eztaren gatz disodikoa 0,01 molar prestatzeko kontuan hartu behar dugu produktu honek 2 molekula ur dakartzala. pH 10 duen disoluzio tanpoia edo indargetzailea prestatzeko erabiliko ditugun erreaktiboak amoniako eta amonio kloruro dira. Bi erreaktiboak neurtu ondoren, nahasten dugu beti kanpaian, amoniako oso kaltegarria delako, eta gero gehitzen zaio ur distilatua 500 cm3 eramateko. Beti bezala jasotzen dugu ondo produktua prezipitatu ontzitik eta xafarratze urroiek jasotzen ditugu matrazean. Ondo enrasatzeko pasterpipeta erabiltzen dugu. Volumetria bera hasteko hartzen dugu 100 cm3 ur, disoluzio tanpoia 15 cm3. Eta adierazlea gehitzen diogu kolore berenjena hartu arte, gero gehitzen diogu eztaren gatz disodikoa piraketa gertatu arte, urdinera. Eta ondoren kalkuluak egin behar dira.